Itsasuko gereziak aspalditik badu delako fama hura, zenta joan den mendean, mende hastapenean, merkatu handi bat bazen hemen Itsasun. Gero denda handiak garatu dira eta utzi dute Itsasuko gerezia. Eta bainan fama egon da eta gereziak egon dira. Bitxia da, zenta ez da klima gereziarena hemen, bat ere, euri anitz bada. Eta ene ustez hemengo lurrari eta klimari egokitu da gerezia. Gure elkartearen helburua, gerezi ekoizleen elkartearen helburua da hemengo tokiko gerezi hori salbatzea, atxikitzea. Jaz, eguraldia biziki txarra izan zen apirila hilabetean, apila osoa txarra izan zen, eta beraz, lorea ez zen fruitu bilakatu, eta erleak ere ez ziren ateratu, zenta 12 grado bederen behar dira erleak ateratzeko, beraz, fruituk ez ginuen bildu. Mementoan perdea da, eta normalki 5 egun barne ontua izanen da eta hasiko gira jaten. Egia da urtarrila eta otsailean euri hainitz erori dela, beraz, ez gira ur eskasean, baina orain, erraiten ahal da apirilean lorea askiuntza pasatu dela hala ere, baina orain aroa pixka bat hotza da eta mementuan gereziak sofritzen du pixka bat. Ene ustez ez da sobera txarra izanen, ez da bikaina izanen, zenta segitzen badu sofritzen orain bezala, gerezia erortzen ahal da oino, baina ene ustez bilduko da hala ere. Itsasun badira mota ezberdinak eta ez dira denak betan ontzen. Beraz, badira gorritzen abiatuak direnak eta bertze batzuk oraino biziki perdeak direna eta dinen direnak bakarrik ekaina bukaeran, kasik uztaila hastapena.